beste jardunaldi bat, gaur zarautzen izango duguna, 40. Zarauzko estropa den bigarren jardunaldia gizonezkoetan, arraunaren ikuskizun handiena gaur, Zarauzko uretan ongi etorri guztioi. Eta hirugarren txandan, lehenengo kaletik Urdaibai, bigarrenetik Orio, hirugarrenean Hondarribi eta laugarren kalean Azo, laugarren sailkatu zen, eta sailkapen nagusian ere 5. postuan dugun, Zierbenako untziak. Prestintzera lerroan epaien esanetara. Bandera txuria. Eta irtera lau entzientza Jaun Andreok, Urdaibainen kalean borrokan Orio bigarrenean, hirugarren kalean Hondarribia eta laugarrenean Zierbena. Lau ontziek aurten garaipenak lortu dituzte, estropada garaipenetan 5 Urdaibaik, lau Oriok, 3 Hondarribiak eta 1 Zierbenak. Baina banderei begiratuzkero gaur lortu beharko luke laugarrena. Oriok 15 segundoiek defendatzea lortzen badu, 15 Urdaibai 19 Hondarribiari. Dena jokoan beraz. Referentziak Bai estropa da buruan, segundu batera Hondarribia, 3 Orio eta 7 Zierbena. Urdaibai estropa da buruan, segundu batean Hondarribia, pare-parean dira biuntziak, 4 Orio eta 7 Zierbena. Bi segundo orain Hondarribiari eta 5 Oriori, ari Jaun Andreok, 15 segundo jekudat egin marko baitira. Oriok badaki eta lasaitasun horrekin arraun egin dezake, baina edozein kasutan aseratik indartsu eta garaipenerako goze eta grinez ari da Urdaibai. Lareometro lehenengo ziabogarako Hondarribia segundu batera, 4 segundotara Orio eta 10 referentziak ziabogan 5-0 Urdaibai, 5-0 lau Hondarribiak, 5-0 bederatzi Oriok eta 5-19 Zierbenak hor dago. Tartea Jaun Andreok iturura luzean dira. Urdaibai segundu bakarrera, Orio 5 eta Zierbena. Urdaibai eta Hondarribia segundu berdinen ari dira lanean, Orio 4 segundotara, Kaiku 5 beraz orain guztia irekita Jaun Andreok edo zer gertariteke. Metro bigarren ziabogarako Urdaibai aurretik, Hondarribia 2 segundotara eta Orio 5. Zubila zalen animoak. Hondarribia eta Urdaibai oraintxe parean, Orio 4 eta Kaiku 6. Parean dira Hondarribia eta Urdaibai, oraintxe Hondarribia estropa da buruan Jaun Andreok.
Ordama Guadalupekoa Urdaibai parean du, Orio 3 segundotara dena ari da estutzen Jaun Andreok. Ikusgarria benetan gaurko Zarauzko uretan. Zarauzko uretan bizitzen ari garen estropa da. Segundo bateko alde orain Hondarribiak Urdaibai Orio 3 da. Kaiku laugarren, zortzi segundera eskuratu alizateko 19 segundu berreskuratu beharko lizkioke Oriori. Baina estropa bere jokoan da eta sailkapen nagusia. Laura Urdaibai, 6 Orio, 7 Orio orain, inortxo hori da Hondarribia Jaun Andreok. Ama Guadalupekoa, estropa da usen ari da bigarren luzio honetan. Berre onda 50 metro Ziabogarako, 5 Urdaibai, 7 Orio, hortxe da Kaiku laugarren amabira. Baina Joseba Mona Rizek bere gizonen jakinarazi die Urdaibai 6 dela, Orio 8 da. Gutxienik sailkapen orokorrean puntu bat, 2 puntu berreskuratzeko aukera izan lezakete. Urdaibai eta Orio parean izango baitira segituan, 6 Urdaibai, 8 Orio, Hondarribia estropa da buruan. Airean doa Ama Guadalupekoa Jaun Andreok itzulera luzionen amaieran. 80 metro bigarren Ziabogarako, 8 Urdaibai, amarrera, hain zuzen ere Orio, badator Ziaboga. Hortxe Gonzalo Carrionen espaldina uretan Jaun Andreok Ziaboga, Hondarribiaren txate, eta denbora, 9 minutu eta 56 segundo. Urdaibai izango da bigarren, Hori hirugarren. Bederatzira Urdaibai, 11 Orio Jaun Andreok, ikusi behar oraindik ere estropa darbia geratzen da. Ia beste lortu beharko luke Hondarribiak gaur estropada. Eta bandera lortu alizateko, ez da erraza izango, baino edozin kasutan, saiakerak merezi du, ikuskizunak merezi duelako. Hondarribia estropada buruan Jaun Andreok, Urdaibai bederatzira, Orio 11, estropada bizi Jaun Andreok ikuskizuna ere, ziurtatuta Ama Guadalupekoa gaur indartsura. Orio eta Urdaibai parean dira, 2 segundo pasatxoko tartea. Baina egonkortu egin da bantaia bederatzira Urdaibai, 11 Orio. Hori izan da erreferentzia Ziabogan eta hori da referentzia luze erdia pasataia. Nagusiak Urdaibai, Orio eta Hondarribia. Orio eta Urdaibai parean dira, 2 segundo pasatxoko tartea. Baina egonkortu egin da bantaia bederatzira Urdaibai, 11 Orio. Hori izan da erreferentzia Ziabogan eta hori da referentzia luze erdia pasataia. Burutu dutenean horari da Joseba Mona Riz bere gizonei erreferentziak emanaz sinistarazten posible dela. Hondarribiaren zat 5 metro Ziabogarako, Urdaibai 10, Orio 12. 10 sobre Urdaibai, 12 sobre Orio, la referencia. Hondarribia necesita aventajar en 19 a Orio. En el caso de Urdaibai, la ventaja debería ser de 4 segundos. Y en este momento aventaja en 9 Urdaibai, en 12 a Orio. Necesita más Hondarribia, es consciente de ello también. Pero en cualquier caso, espectacular en sí misma la regata. De momento, la situación le daría 1 punto de ventaja sobre Urdaibai y volvería a colocarla a 5 en la general. A falta de 4 regatas para terminar la liga. Y pensando ya en la bandera, 9 sobre Urdaibai, 11 sobre Orio. 8 más es la ventaja que tiene que conseguir sobre la embarcación de la San Nicolás, que consiguió la victoria ayer. Hondarribiarentzat berreometro, 10 Urdaibai, 12 Orio. Oraintxe Ziaboga dator eta Ziabogan, bigarren Ziabogan zegoen abantaia berdina dute. Hirugarren Ziaboganetan 10 Urdaibai, 12 Orio. 140 metro Hondarribiarentzat.
Hortz ikusten dugu Ama Guadalupeko Tosten irudia 80 metro ziabogarako Bakea gera tratua edo armistizioa zuretzako berdin dira gizaportaeraren Hortxe da Urko Arredondo jaun Andreok Untako lanetan ez Esbaldin uretan eta ziabogo Hondarribiak 15-21 bat 15-21 para Hondarribia zure izena da energia Bederatzira Urdaibai 12 Orio Aurreko ziabogako abantaia ia berdina dute Eta ikusi behar da laugarren luzerako zenbat indar gorde duen bakoitzak jaun Andreok Estropadaren egoera labur bilduz Orio Orena altxeitxaia une honetan Hondarribia litzateke Urdaibaiken nekeze berreskuratuko ditu 15 segundoak baina Hondarribiarekin ere abantaia zabala da 19 segundo eta 24 euneneko atzoko estropadan Orioke Hondarribiari atera ziontartea 13 dira orain GPS-ean 6 gehiago behar ditu Hondarribiak jaun Andreoke 1100 metro helmuga marrarako topalean zer dioten GPS-aren referentzia gertutik jarraituta 6 metro helmuga marrarako 14 dira orain ez da nahikoa izango 13 Urdaibai 15 berriro Orio hortxe da lehia jaun Andreok 500 metro helmuga marrarako 12 da 12 segundotara Urdaibai 14 Orio 15 segundos la referencia, 14 ahora para Orio, 14 para Orio que puede tener la victoria en su mano, 200 metros, 13 Urdaibai, 15 Orio, vamos a ver 160 metros, y Caragarria y un Andreo Camago, ahora lo pejo a maten ari dena, baina ez da nahikoa izango, Orio amairu segundo para, Orio amalaura, amairura Urdaibai, hortxe datorre, Hortxe dator Ama Guadalupekoa Guarda denbora Hondarribiarentzat denbora estropada Norda Hogei amala Hondarribiak Bigarren postu aleian jaun Andreok Orio izango da bigarren Mario Urdaibai Bandera Orioren abaia un Andreok Zarauzko estropaden 40. edizio Oriorena da 14 segundoko aldea lortu du Hondarribiak baina hori ez da dena jaun Andreok Hondarribiak 2 puntuko aldea lortu du Urdaibairen aurretik sailkapen nagusian 4 puntutara kokatu da 4 estropada faltan hau da ikuskizuna jaun Andreok hau da Eskola Ben Ligaren traineru honek eskaintzen diguten ikuskizuna gaur Hondarribia protagonista baina Orio katzo egindako estropadan atzo lorturiko abantaia horretan egonkortuta lortuko du eta lortu du Zarauzko estropaden 40. edizioa Hondarribia gaur garaie, Orio 14 segundutara, eta Urdaibai ere 14 segundutara, euneneko tartean, baina bien arteko baturan, Orio aurretik, Hondarribia bigarren eta Urdaibai, 3. litzateke, Zarauzko estropaden sailkapen nagusian. Bandera Orioren izango dadozein kasutan, hortxe dugu bien bitartean, Patroi honenaren maio eta Oianan maio Zarauzko Kaixabankeko zuzendariak entregatuko dio
Joseba Monarrizi hortxe da maiota, Ondarri Biarraren soinean. Bai Eneko Bilbao jasoko du liderraren maiotori. Berriz ere erregulartasun bikain horretan Urdaibai gaur hirugarren atzo bigarren, 5 garaipen ortengo demoraldian Eusko Labelligan eta ez da inoiz hirugarren postutik bera sailkatu. Bizkaia ontzia, Eneko Bilbao sari banaketa ontzian Javier Zarraona Indiak industria sailburuak egingo dio. Eusko Labelligako maiotaren entrega lider 4 puntuko aldearekin. Liga bizirik da oraindik baina Urdaibai estropada estropada lideratza hori mantentzen du Jaun Andreok Gol Bizkaiaren tostetan da dagoeneko. Eneko Bilbao eta bien bitartean txaloak dira zaleen artean noski Orioko ontziaren zate. Badoa San Nikolas asaria jasotzera Gorkaran berri kukabilak altxata. Hortxe orain bai Gorka Aranberri Jaun Andreok Borja Rodrigo Azetiko presidentearen zoriona jasota. Arantxa Tapia sailburua txapela jantzita. Garapen ekonomiko eta azpiegitura sailburuak eman dio txapela Esti Araitio Gipuzkoako negozioariako zuzendariak txekea. Hortxe dugu Asier Mijango San Miguelgo botilla entregatuz. Garagardo botilla astindu. Eta Garagardo hori San Nikolas ontziaren postetan kokatuko du segituan. Gorka Aranberrik. Zorion biziz dira Jaun Andreok Orioko arraunlariak baita euren patroia ere. Garaipen handia lortu dute ez da gutxiagorako. Eta Jaun Andreok Xabi Txurruka Zarauzko alkatearen eskutik Zarauzko estropaden 40. bandera hortxe du Gorka Aranberrik trapua airean da Jaun Andreok zorionak Orio! Sufritua, landua, nekeza. Baina garaipen azken finean Jaun Andreok eta ondo ospatu beharrekoa gainera. Datorren asteburuan Oiro eta Moainen izango gara Galiziar uretan. Beste 2 asteburu izango ditu Kontxako banderak lehian eta azken 2 asteburuak Idaian. Bermeo eta Bilbon amaituko da liga, bizirik dagoen liga Jaun Andreok. Edo zer eskaintzeko moduan den liga eta ikuskizunik onena. Ziurtatuta duen liga, maila goreneko liga, Eusko Label liga Jaun Andreok. Kaixaban koroagatiko borrokan izango ditugu. Urrengo asteetan arraunlariak. Eta orain arte erakutsitako ikuskizuna eta grina zalantzari gabe osagai izango ditu liga honek. Segituan izango dugu. Garaipenaren keinu arraunak goran dira, zorionak Orio! Garaipen keinu honekin Jaun Andreok Orioko arraunlari eta zalei berriz ere zorionduta agurtzeko ordua iritsi zaigu datorren larunbatean Galiziar uretan igandean ere Boiro eta Moainen ondo izan ordura arte eta eskerrik asko hor izateagatik. Aio!